Erori ba naiz ere gorantz erori naiz. Nola ura zalaratzen arrainak hiltzean. Hormena da orain urperatzen haun beru. Ametsa berriz gorantz naraman zamastuna inguran egotuna. Erortzeko beldur ez garela gusten dio buelgarriak. Oinez ikasi ordu. Azkenien zabaldu idan errege bideen zatia. Lehendik ezoian, lehendik zoian ikutu zuen plataforma, baserri ondotik zuzen dugu. Ikutu zuen gana bertzen gana. Barbu ikutu nahi nuzoian lehendik. Errege bide bezala, errege bidea da, horako bideetan, rango altuena dauko. Hiri, zabalena izen bira, eta erregik esatzen konponketarako hanbat arau, eta hau sarri, elorrio errege bidea. Arrasate, eta elorrioa, eta gero, bilbora zoian bideak Egotuna. Bueno, akutxo bat, holan laburri dute, zen buru daukoen dute elkarte honek elkartu garenak ekintza gaurrea egiteko. Alde batekin naturzailea elkartzeko, bertako biodibertsitatea zaintzeko eta berreskuratzeko helburuaz, ametaz, ekintzaz. Gero, bezaide, daukola lema oso polis bat, dala motza, baina kontenida hunditu, dala herri bideak, herrixe, itxeko, sortzeko, eraikitzeko bide moruen. Hiru hitz esan dut, luzatzen. Aportiek iraito. Eta, bueno, sustraibarrin helburu moduen dala, pertsonak eta naturan arteko harremana berreskuratzi, ez? Gure osasunerako onuragarrixe dala pentsetan daudelako, ez? Alde batetik hemen eukiko pintura tailerra, hor ikuste duzue olako estakatxo batzuk kartelakin egurrezkue, eta hor dauku, ibilbidetxo bat marketako fletxatxo batzuk margotuko, gero arbolan izenak idatzi ingo, eta albou eta sormena baduku atope, bai ostuek margotuko itxu hau, bale? Hor txikitxuetan. Bai, urpotzue azkenien inbio, bertako anfibio batzuk eta erakartzeko, ez? Apurtxo bat, arrabioa izan lekena, igel mota konkretu batzuk, eta uandri eta, ez? Azkenien hemen, hemen potzuren batzuk sortu lehizkeera naturalian, baina guk azkenien inbioguna da, azelera hau, bioaniztasun hori, azkar hau agertzeko, inbiotzeguna da apur bat, egokitu, ez? Anfibio konkretu horrek, euren ekosistema bat sortuko dugu. Ideia da, eurixitzen daunien potzu hori betetia, eta bertan poliki-poliki elikagaiak eta sortzen joango die, eta anfibioak itzen dauena hor errun arrautzak, eta gero hor metamorfosi hori gertatzen data, eta gero inguruan jarriko ditugu, potzu ekosistema horren parte dien landare batzuk, ez? Apur bat ekosistema guztiz osatzeko. Baina dauko golako xeia bikutxa, eta jarriko itxugu arbol
haundixenetan ikusten dozu hemen erdikaldien ez dagoela haundilarrei, orduen gehiago periferia erutz joango gara. Baina hortarako ditugu bi aditu oso adituak dienak, eta Iñaki eta Iñaki, eta eurak lagunduko zue arbolatan bikutxa honek jartzen. Osa, batetik lagunduko zeu xagusarrei eta beste baldetik txoritxikinei. Hortxe zintzirikatzen dira. A ber. Xauxarrak hortxe zintzirikatzen dira. Txoria. Hame xauxarrak. Bestea txorixen dako. Bai, gero itxi Hori da. eta hor konpon. Hemen pinu dixe onda hauela, Elixana sala terrenue, udaletxiek erosi hauela, eta, itxizkue, bertan helburu honekin lana itxi, Eleixena zan eta itxuria azkenengo pinurisa izan horretik maaztixa izen zan. Izen zan maaztixa. Mahatzakin eitzen zaudien ordainju, ez dakiz, alokairu bat ordaintzen zaudien terreno hau hartzen zaudienak eta mahatza zaudien itxurien. Berreskuratzen den terreno bat, hau eredu izatide, bai, eta apur bat dokumenta hori eta mendik urte batutara esan bitxu. Hau hola egin je, bitxu ze emaitza edarra. Venga, zuek hartu deskartu bat, sartu bat, Berrogeta 10 zentimetro zabalera eta 30 zentimetro sakonera. Bale? Ja dana ondo dagoen iezulua jarriko zagu material impermeable bat. Eta gero, erdiko eskuineko eraztunien botaten dugu arrixa, hor dagoen arrixa. Beste xagusar klase baten dako ero? Bai, diferentiak jartzen dira. Batzuk gehiago gustatzen dira beste batzu. Bukatu da asko narra! Biosuer, ondo zase? Ondo gaz, kasko. Bai. Bueno, badoi, aurrera. Zintzilikatu itzen die? Hortik eta hoetan bebai. Zertan zabiz? Garbitzen.
akoratzen zara nola gondi, konta honi